Ezin zaiola bizkarra eman esaten da bere joinatuaz, ireki egiten dizulako. Diska hernia guztiak operatu ditu. Operatu zitezkenak eta ezin zitezkenak, existitzen ez zirenak barne. Eta nahiak, Gipuzkoa erdia laringotomizatu du teknika garai hartan berritzailea ongi amortizatuz. Baina ez zuten teknikeen transmisiorik egin. Ez dituzte berritu, eta amaitu zaie zikloa. Pilarrek gauza gero eta okerrago doazela esan duenean, ez dio gogorazen nahi izan hori aspaldi asko ohartarazi zuela berak. Egiazki, esateko aukera handirik ez dio eman. Gaia saihestearren edo, eta zuk zer egin duzu, galdetu baitio begiak sudokuan itsatsita betik. Nahiago du horrela. Keparekin bazkaldu duela esan dio, non eta zer jan duten. Horretan bai, arreta handiagoa jarri duela iruditu zaio. Eta datorren zubian mendira joateko asmoa dutela. Jakinaren gainean jartzeko modu bat. Ez baldin bada baimena eskatzekoa. Baina ez dio bananduarena aipatu. Berandu deritzolako orain. Notiziaren garrantziak bertatik hastea eskatzen zuelako. Zalan azaldu orduko, badakizu, Kepak etxetik alde egin du esatea baita, zergatik ezoa zu ere, erantzun ote diezaiokeen ideia absurdoa. Ez duen ez uste alakorik, esango liokenik, sartu zaiolako buruan. Noski, izan zitekeen bera, esan zezakena, Kepak alde egin du etxetik, eta gauza bera egiteko asmoa daukat neuk ere.